Baizka, ez da da jarriko piratzako astirik, egia zan. Esan... Hain da, lorgo gutxi, egon gara elkarrekin, egon da, zure rekuperatzen astirik. Bueno, ba, atzo recuperatu, gaur partidua prestatu, eta hola da, ez, azkenean zei egunetan iru partidu, eta ba, horrek labur biltzen du pixka bat, ba, zer datorren, ez, irugarren partidu, astean, ordu gutxi hor rekuperatzeko, baina, bueno, hola gaude geienak, edo, partidu, edo talde geienak, orduan, ba, ba, aurre egin behar horri, ez. Zerra kasuetan. Biak, nire ustez e, gorputzak nekatuta daude momentu hontan, baina burua fresko badaukazu, ba, beti laguntza izaten da, ez? Baina, bai, bueno, e, ikusi pixka bat gaur hobeto e, dauden jokalariak, eta pixkat plana egin biharko, eta ia gaztea ondo bukatzen dugu. Partez, e, posto, enten, bat, bai, horrek ez du esan nahi errezagoa da nik, ez? etxetik kanpo, hor e, badaukagu hobekuntza eta eta uste dut ba pizkat ia ia kapaz garen, ez? partido hau Madrileko partidu hoiek, ez, e, gaueko partidu bat, e, zelaia normalean ez da ondo-ondo egoten, e, eta moldatu behar gara euren jokamoldera ere bai, eta eta hor hor ikusten dira talde handiak edo goian nahi dutenak egon, ez? Partidu hoietan. No, da talde bat oso goian egiten duela presioa, oso goian presionatzen du eta ba, bueno, ba, gero geldikako jokaldiak asko lantzen ditu joko zuzena eta ba, bueno, e, falta asko egiten ditu, talde gogorra da, E, nire uste ze, azkenengo urtetan e, fuen labradak e, erakutsi du oso ondo lehiatzen dela eta gol gutxi jasotzen dituela. Ez? Behar bada urten pixkat gehiago, baina normalean e, da talde bat zaila dela gola egitea. Ez? Eta eurak aurretik jartzen badira, ba, ligako talderik ba, gutxien jokatzen duena e, minututan, oso minutu gutxi jokatzen dira partidu, euren partidutan, gutxiena. Eta, ba, bueno, e, ritmo hartzea partido hietan zaila da, baloia asko egoten da geldi, e, ba, ateko zate, saketan edo e, alboko saketan e, berriro martxan jartzea joko asko kostatzen da, eta bueno, horrek egiten du partidua deseroso batzutan, eta orduan, ba, bueno, partidu hietan eta kondizio horretan jakin behar da jokatzen, ez? batzu galdu baditu ere, normalean bat kentu eta uste utilitzaren kontra, gainentzako danak gol bateko diferentzia izan dira, bat bi eta bat, bat eta huts, beti partidu barruan egoten dira, beraz, garantzitzuak beste behin, e, hauen alka markagailan horretik artean. Partu jo, ez eh, izango da, ez normalean fuen labrada, gol gutxitan mugitzen du markagailua, bat eta huts, utzeta bat, hor, ez? E, aurrekoan ere Las Palmasen bita huts, eta amarrekin 50 minutu eta eta ia bukatzen dute berdinketa egiten, ez? E, da hori batalde bat oso ohituta dagoela leihatzera eta markagailu motzetan jokatzera eta gero ba jartzen bazaizu ba oso gutxi jokatzen da. Eta bueno, ba zurribili behar gara eta eta saiatu partido aurrera ateratzen eta hastea ondo bukatzen. Bueno, ba, ez da gizalea da, ez, baina gure lana da, tentzioa mantentzea eta tentzioa ez daukanak, ba, aurkian ikusi beharko du partidua edo ez badu lo azten badu partidua, ba, aldagelara joango da laizterrez e hemen e, ba, hori, talde irabazle bat nahi baduzu izan beti egon behar zara zur, beti egon behar zara jarrita eta motibati, motivazioz gainezka, ze ikusten dugu oso berdinduta dagoela kategoria hau eta talde baten eta beste baten kontra oso maila aldetik ez dago ezberdintasun handirik eta orduan e, ba hori, partidu hauetan lo sartzen bazara edo ez badaukazu intentzitaterik edo ba, normalan galdu egiten duzu eta orduan hori badakigu eta jokalariak ere jakin beharko lukete ez. Pues no sé, porque no sé ni cómo llegamos, porque ayer eh, hemos entrenado después del postpartido, que la gente estaba muy cansada y ahora nos vamos a ver otra vez y, bueno, pues, eh, lógicamente ver un poco los minutos que han jugado los jugadores que llevan en tres días 180 minutos y, y, y elegir los mejores, eh, lógicamente tendremos que hacer cambios también para este tercer partido e intentar acabar bien la semana, ¿no? Tiene que ganar, que es por la obligación. La obligación hay en todos, ¿no? Pero este a lo mejor un poco más de... Yo no siento esa obligación porque conozco la categoría y sé que todo está muy igualado, ¿no? Eh, no sé, la Morevita ha ganado dos partidos, ¿no? Almería y Valladolid. Quiero decir que aquí no hay equipos de abajo ni equipos de arriba. Aquí hay que andar listo todos los partidos y cuando tú haces un poco de menos al contrario, crees que eres más, ya estás empezando a perder el partido y eso los jugadores nuestros ya lo saben y el que no anda listo. Pues, o el que no esté motivado, o el que no esté sabiendo que este partido es importantísimo para nosotros, pues durará poco en el campo y tendrá que salir otro. O sea que, en principio, todos tienen que estar puestos eh, para el partido de mañana, ¿no? Sí, lógicamente, ¿no? Estamos bien para mí en casa y fuera, pero si tienes que decir cosas que podemos mejorar fuera, ¿no? Tenemos que mejorar la emotividad con la que jugamos, ¿no? La emotividad con la que jugamos en Ipurúa es altísima y fuera de casa no hemos mantenido 90 minutos de esa emotividad, ¿no? Hemos tenido fases muy buenas de, tanto de juego como también de trabajo defensivo y tal, pero nos falta un partido fuera de casa de 90 minutos de de decir hoy hemos estado puestos los 90 minutos y, y eso no lo hemos tenido hasta ahora. Hemos jugado 70 muy buenos en Anoeta, en Miranda hemos hecho un partido muy bueno, hemos, en Burgos hemos peleado y hemos hecho un partido práctico, hemos, hecho, hemos conseguido resultados también fuera de casa, pero nos falta un partido en el que no, no de jugar mejor o peor, pero sí de, de, de decir hoy hemos estado 90 minutos. Con esa emotividad alta, con esa intensidad, con esa competitividad, porque si no es que no, no ganas esos partidos qué va, que va, no, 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 no ganas eh, ni en Fuenlabrada ni en, ni en ningún lado. Y yo Fuenlabrada, que como decíamos, no gana mucho, pero siempre está en disposición de ganar. Está abajo, lleva cinco partidos seguidos sin ganar, tres últimos con derrota, pero que se mueven marcadores muy cortos y que desde luego y más un equipo muy competitivo. sí. Ellos están acostumbrados a eso, ¿no? A ser un equipo difícil para el adversario, ¿no? Y de eso, de ahí están haciendo temporadas tan buenas, ¿no? Al final es un equipo que sabes que siempre va a estar en ese margen, en el 1-0, 0-0, 0-1 y eso te da la vida, ¿no? Y el que vas a jugar tú, pues te encuentras muchas dificultades. Ellos en su campo se hacen fuertes y ya se manejan marcadores cortos, lo cual les hace estar siempre vivos. ¿no? Y entonces, pues, pues sabemos que hay que andar listo. Cualquier jugada balón parado puede ser clave. Cualquier saque de banda, que ellos le sacan mucho rendimiento a los saques de banda. Cualquier rechace, cualquier segunda jugada te hace perder el partido. Y eso lo sabemos y tenemos que, que estar listos. Decías, un equipo que no juega demasiado, para muchos partidos. En esos casos es muy importante también tener claro que eso va a pasar para que no te saquen mentalmente demasiado. Bueno, saber el partido que te vas a encontrar ¿no? y luego tener un plan para, para que el partido se juegue más como quieres tú y no como quieren ellos, que es un poco lo que, lo que tenemos que proponer. Pero también saber que nos vamos a tener que adaptar a los momentos que ellos propongan ¿no? lo que ellos proponen. Que, que ya te digo, que es un equipo muy reconocible, que pues, tiene un entrenador que nos da mil vueltas a todos en, en cuanto a experiencia, en cuanto a todo. Y, y es un equipo que viene haciendo buenas temporadas y que, que le tenemos el máximo, el máximo respeto.